lehenengo agaz hasiko gara, Josu Bujanda bera, orain dela urte batzuk izenta heben, ertzainburu, 40. urte urreneko ospakizun nagusian beken entzun genduzan bai, ertzaintzaren historiaz luze eta zabal berbaz bera, eta gaur Jurretako egoitza handia hau barrutik ezagutzen lagunduko deuskulakoan. Josu Bujanda, egunon. Bai, egunon. Laster eukiko doguz, mendiko erreskate unidadeko kideak hemen, baina Jurretako egoitza handi honetan be, brigada mugikorraren unidadea dago. Zelango unidadea da, zenbat ertzainek edo furgoneteko osatzen da biz? Zelango komplejidadea dauko? Bale, bueno, egoitza honetan ez dago bakarrikan erreskate edo zaintza unidadea, baizik mugikorra eta ere bai esplosiboko desaktibazioko unidadea. Orduan, zentro hau, oain dela urte mordoska hemen daukaguna, eta baita ere jakin behar da hemen jarritzala, zeatik Euskadiko leku berezi baten dago erdi-erdin, eta erantzunak emateko unidade hauek, nahiko ondo dare, bideak hemen txedare, autopista hemen dago, eta hortarako jarritzen, ez da. Mugikorra taz galdetu didazu, zenbat ertzain dare, behar dugun ertzain darenak, ez da kopuru hori, 457 edo ertzain dare. Egie da, gero Carmenek baita hemen ere ezkerren dagoen aitzengo emakumeen asuntogaz, baina emakumekin oso gutxi beti izan da, unidade emakume, ezakit, oain gontan, 10 bat dagoela, bakarrik usizten bat, 400-tik ze gutxi dagoen, ez da, beti hor bultzakada ematen ari gera, unidade hauetan ere bai emakumea egotea eta sartzea, zeti bere berezitasun hori eramaten dute, ez da. Eta gero, errekurso baliabide materialak, furgoneta dago, nola ez, ez da. Batzuk berri, batzuk zaharrago, baina baita beste baliabide materialak daukagu, zatik unidadea mugikorra ez da bakarrikan estereotipo hori, beti ikusi dugun estereotipo hori, ez da, orden publiko ditzen dana, edo baita ere bere eginkizun bereziak dauka, ez da. Bere misio nagusia mugikorrana beste unidadei laguntzea da. Orduan, ez daukagu bakarrik arazo soziopolitiko edo manifestazio talako gauza, baizik ere bai, ekitaldi daukagu, erreskate unidadei gero hemen Aitorrek izango dan berak baita esango du, baina mugikorra betidanik erabiltzen dugu lankideak erreskateko jendeari laguntzeko, erreskate hola pizkat konpleju danean, mugikorra ez da bakarrikan telebistan ikusi dugun 10 segundo horretan, manifestazio hortan, eta beti gaina 10 segundo txarrenak azaltzen dira. Orduan, hori nahiko nuke jarri pixek balorea mugikorrana eta gure lankidena. Beste gauz eta eginkizu ugari daukate. Josua, akorduan dekozu ertzaintzan sartu zinen urtea, datagaz akordetan zara, gitxi gora bera zenbagarren urtean sartu zinen ertzaintzan? Neu, oain dela 39 urte. Gazte urde mordoska, gaztegoa, hile gehiagokin, orduan. Eta abuztuan guk sartu ginen 83an, orduan irailan sartu ginen, guk 3. promoziokoak, oain 40 urte ez dugu egin, baina ia 40 urte, eta kontutan eduki behar da orduko egoera, soziopolitiko edo beste egoera batzuek, eta desberdinak guk gaztego ginen, oain gazte jende baita sartzen ari da, beste balorekin seguraski, zatik gizarte aldatu egin da, guk ere bai ertzaina ordu haietikan aldatzen joan gara. Aldatzen, nik esango nuke gehiago egokitzen, obeintzet moldatzen, ez da, segun gizartea ze beharrean daren, guk ere bai moldatzen joan gara, ez da, gure lan prozedurak, gure arau barneko arauak eta olako gauzak, ez da. Lau hamarkada paso dira, ertzaintza gaur egun ezagutzen dugun moduan sortu zanetik. Azkeneko hamarkadetan gauza asko gertatu dira, egoera soziopolitikoaz egin duzu berba. Gizartearen zati batek ertzaintzarekiko eduki dauen pertzepzioa asko aldatu dela uste duzu? Bai, aldatzen joan da. Zatik gizartea edo bai egoera aldau danen guk ere bai aldau dugu. Orduan, aurreneko 82tik ez da, ertzaina sortu zanetik, orain arte gauza asko gertatu dira, eta oso garrantzitsua 2011an, ez da, eta utzi zuen momentu hartan. Orduan, guk gizarte aldau da, eta ertzaina baita moldatu egin gara. Baita esan behar da, guk gure aurreneko momentutan, trafikoko eginkizunak eta gobernuko edo Eusko Jaurlaritzako erakundetan egoten ginen, eta nahiko lasai puntutan, ez da.
Hortik aurrea ertzainetxek ja 84ean iriki ziren, hor Beasain aldean, da Arrasate eta Bergara eta hemen Durangon, eta hortun ja, guk ja beste eginkizu batzuk hasi ginen hartzen, Guardia Zibilek eta antzeren polizik ja, alde, obeintzet bere kuarteleta sartu ziren, eta guk hartu genuen beste funtzio batzuk, eta hor ja, aldaketa bat izan zen, guk orden publikoki segurtasun aldetik hartu genuen, eta ja, hor ja pixkat gure begirakak jendea, beste egoera nola zen, beste gauzen aldetik begiratzen ziguten, Baina egie da oain arte inkistak esaten duazatik guk subjetiboki nik hemen itzen diket, nahi detena baina inkistak begira da sandeikeu ertzaina oain momentutan dela, eta urte mordoska garela, hirugarren instituzio edo baloratu gehiago unibertsitatea horretik edo enpresa txiki edo ertain horretik daukaguna, orduan, hori arrok sentitzeko da, behintzek gizartea gure daukaten pertzepzio hori. Josu, eta epe labur ertainera begira, zein esango zenke dela ertzaintzaren erronka nagusietako bat orain? Horreneko hauen, Carmen itzengo duna, emakumeak behintzet gehiagutu ertzain barrun, ez bakarrik hemen mugikorra esan dudan, baizik ertzain barrun, euskeraz ere bai pixkanaka plangintzan sartzea, beste helburu batzu daukagu, beti lehenkoan esan duzu beken baita adibidez polizi integral bat izatea, eta realitatea ere bai Euskal Polizia udaltzaingon eta ertzain barrun beste koordinazio hori azkeneko bultzakada eman eta errealitate bat eman Euskal Polizia hori, eta gehiago daukagu, delitu aldetik, baina hola nagusienak hori izango dire. Ertzaintzaren barruan, emakumeak agente guztien 16 inguru dira, gaur egun, 16 andraskoak, 84 gizonezkoak. Eta orain dela urte batzuk, kopuru hori andraskoena ondinokarren txikiagoa zan. Sasoi horretan, Carmen Ruiz Adurizek ertzain bihurtzeko erabakia hartu eban, eta gaur egun, Hernaniko ertzain etxeko herritarren babeserako zuzendaria da. Carmen, egunon. Kaixo, egunon. Zure lehenengo urteak zelan gogoratzen duzuz? Ilusio handiakin. Nik uste momentu hortan sartu ginean dena genekuen ilusio handia, gaztetasuna, gogoa, indarra, herriari maitasuna, ez dakit, oentxen hori pentsatu zetorri ginean, ikuitu iten hau, pentsatu utzakin. Baina, nik uste garrantzitsua dela, hainbeste urte, ni ertzainan sartu nitzanetik gan, ja 36 urte pasatu dira, eta segitze deu indarraki nolabait lana eta enpresa hau aurrera ateratzeko. Gero eta emakume gehiago dabiz, ertzaintzan, honetaz gogoeta egiten duzu, lehenengo 36 urte dinozu daroa zuzela, 36 urte eta orain asko aldatuko ziren gauzak, ez da? Aldatzen jundia pixkanaka, jendia gehixio animatzen, emakume gehixio animatzen nahi dia sartzea, nik esango nieke emakume hobei, enpresa etortzeko, animatzeko, prestakuntza eder batek hartzeko eta sartzeko. Beharra dakau, emakumeen beharra dakau, hemen enpresan lan askotako gizaseme baten gaina gutxinez behintzat egitea dauka, eta gero pertzepzio emakume bezala, beste ikuspuntu batzuk dakau. Hoi jaiotzatik beti konflikto garaian da nolabait menperatzeko, menderatzeko gauz horiek, beste ikutu bat askotan izate dut, eta iruitze zait oso garrantzizkoa dela emakume gehiago hemen izatea. Carmen, eta genero bardintasunean aurrera egiteko, zeintzuk pausu gehiago emon beharko litzateke ertzaintzaren barruan? Ertzaintzaren barruan ikustet ertzaintza dela instituzio bat gaur egunen kontuan gauza asko hartzen dianak. Eta errestasuna bai emate zaio horari jonaldetikan, turnotikan, emakume bat jaurdun gelditzen danen inguratzia daka bere etxe inguruko komisari batea, eta bar. Nik uste hemen arazo handina dakau gehonek. Nik uste gehonen bikotiarekin nolabait, zenek nolabait onartu berdu, bere lan profesionalki, zenek nolabait gora hilo nahi du, o nolabait aldatu nahi du, espeziela bat hartu behar baldin badu, erabaki azkenen bikotiena da. Porque naiz da zu gauzak jarri nolabait, o bat obestiak uteko, bai konturatzea egunetik egune hau emakumeak errexo sartzen dela. Baina oain arte zaila izan da, eta beti, emakumeak izaten du familia, eta horreneko nolabait emakumeak izaten du ume horren beharra, o umeak bintzatamen beharra, bularremateko eta bar da.
eta emateu gehiago joera izate dela Andria etxen o emakumea etxen gelditu eta gizonai nolabaiteko oportunitate hori eman. Horiala da. Carmen, esan dugu, Hernaniko Ertzainetxeko herritarren babeserako burua zarala. Herritarrekiko hartu egun horretan, eta lehen Josuri egin dutzagun galdera gazpizkate lotuz, Euskararen erabilereak zertan laguntzen dutzu, horren erabilerea handitzeak? Dana. Orain dela urte batzuk, gehonek beti euskaldun zaharrak izan du gehanak eta bat, beti euskeraz hitzein izan du dugu, instituzioekin eta herritarrakin eta bat, baina gehonen artean egunetik egunea gazte jendia etortzen dana, nolabait euskaldun jendia etortzen da, beak euskeraz da ikastolako jendia etortzen zaigu, eta herritarrakin beste modu eroso batean hitz egiten due. Gehonek, alkatetzakin, udaltzaingokin, eta dena euskeraz egiten dugu. Gure bilerak euskeraz izaten dira, protokoloak egiten dutenen, ez dakit, indarkeri matxistenak diala, badala, bestia dala, gehonen arten harreman guztia, Hernani alde, behintzat, Gipuzko maila nik ezautzetena gehienen bat hori esan lezakete eta dana euskeraz da. Josu Bujanda eta Carmen Ruiz Aduriz, luz eta zabal jarraituko zeuekaz berbaz, baina goizeko 8 izateko, segunduak baino ez dira falta, gerotxoago mendi erreskaterako unidadeko ertzain bategaz, Aitor Bilbaogaz berbaz jarraituko dugu, eta goizeko 8:30 Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburua, Josu Erkoreka izango dugu. Eskerrik asko. Agur. Zuri, agur.